Andaida Anderea, Gabon. Gabon. Ongi etorri hau zau gehiagora. Helduden martxoaren 8 begira, kanpaina atera duzue argitara, protagonistak dira lau nerabe eta historiako lau emakumezko erreferente. Emakumearen ahalduntzean jarri duzue koska. Kiko dugun hori izan, ez dugu behar gure bizitzaren gidoia idatziko duen inor. Generoak ezaritako mugarik gabe, erabakitzeko eskubidea dugu. Gure aurretik bidea egin eta historia aldatu duten emakume ezagun eta ez ezagunak ditugu eredu. Gu, haiek bezala prest gaude eta argi dugu. Zuk ere argi duzu? Gizarte osoak bermatu behar du emakume eta neska guztiek euren eskubideak askatasunez eta berdintasunean gauzatu ahal izatea. Martxoak 8, emakumeen nazioarteko eguna, Emakunde. Zergatik zentratu zarete neskatoengan, bereziki kezkatuta zaudete? Bueno, uste dugu emakumeen eta nesken alduntzea funtsezkoa dela, 1990 eta 1985 Beijingeko nazioarteko batzarrean argi da garbi esaten zen emakumen alduntzerik gabe ez dagoela berdintasunik, eta orain 2030 agendak ere garapen iraunkorraren helburu horien artean emakumeen eta nesken alduntzea 5. helburu bezala jartzen du, eta genero berdintasuna, eta horrexegatik erdigunean jarri nahi izan dugu emakumen alduntzea, eta zein garrantzitsua den neska gazteek euren erabakiak genero estereotipo mugarik gabe hartzeko eta horretan gizarteak laguntzea eta babestea. Iazko greba feminista mugarria izan zen, tartean zegoen ere Manadaren sententzia eta jende askori barrenak mugitu zitzaizkion. Esango dugu mundura gure lanik gabe ez dagola bizitzari. Honeko 80 emakumea gara, baina jefaturak dira aldrebez, gehienak gizonak dira. Uste dugu gizon eta emakumeen artean berdintasun bat egon behar dela eta denek ulertu behar dutela ala dela. Espero gure hurrengoek gozatu ahal izanak ukin dugunana. Horten ze aurrikuspen dituzue, zer nabaritzen duzue gizartean? Nik uste dut erantzun benetan oso garrantzitsua egongo dela. Berdintasun politiken arloan uste dut une kritiko batean gaudela, kontrako jarrerak agertzen ari dira. Argi dago berdintasunari esker eta feminismoari esker aurrera pauso asko lortu direla, eta hoiei erantzunteko kontrako jarrerak ere agerian jartzen ari dira, eta benetan uste dut ezin direla emakumeen eskubide kolokan jarri, eta defenditu behar direla eskubide horiek, eta kalera ateratzea ere eskubide horiek eta lan askorekin lortutakoak defenditzeko modu bat da ere, eta horregatik nik uste dut aurtengo erantzuna ere oso garrantzitsua izango dela. Azken urtebetean bereziki ahaldun den mugimendua izan da pentsiodunena, pentsioduinen aldeko borrokan lan izugarria egin dute, eta hor, fenomeno berezi bat sortu da, edadeko emakumeak euren artean loturak sendotu dituzte, antolatu egin dira, eta euren aldarrikapenak entzunarazi dituzte. Emakumeak dira gehienak, gutxien kobratzen dutenak. Eta gure eskatzen dugu duintasun bat. Guztiontza, baino batez ere, gu emakumea garelako eta feminista garelako, batez ere gaude hemen emakumeen batzuen alde. Gure eskakizunak bete arte, garbi daukagu hori. Pentsiodun inor ez da dila pentsión kaskarrerekin bizi. 40 urte hauetan lana egindunak merezi duela duintasun bat, ez da? Unkigarria da, ez da, agian lehen aldiz ahaldundu dira emakume hauek, edabe batekin jadanik, eta emakume hauek emakunderen gana jo dute, zuen bitartekaritza eskatu dute laguntzeko, pentsio duinen aldeko defensa horretan, zer egingo du emakundek edo zer egin dezake? Gu esan duzun bezala eurekin bildu ginen, ez bakarrik honeka elkartekoekin edo plataformako kideekin, baizik eta beste osatuta dagoen pentsiodunen plataformako emakumeekin eta Euskadin dagoen emakume alargunen federazioko emakumeekin, ez? Eta guk esan geniena zen gure berdintasunerako planean ardatz estrategikoan
antolakuntza sozialaren ardatz estrategiko horretan emakumeen autonomia ekonomikoa bizitzan zehar bermatzearena helburu bezala jarrita dagoela, eta noski pentsiodunak diren emakume horien alde ere lan egiteko konpromisoa dugula, eta gure eurekin hartu gehiundun erabakia izan zen, hasi hasteko ikerketa bat egingo genuela euren egoera zein den mahai gainean jartzeko, eta apurka-apurka neurriak hartu ahal izateko. Egia da, pentsioetan dagoen arrakala hori emakume hauek euren bizitza osoan pairatu duten berdintasun ezaren adierazlea dela, eta horregatik gure ustez benetan beharrezkoa dana da bermatzea emakumeen autonomia ekonomikoa euren bizitza osoaren zehar, ez da? Jende askok pentsatuko du agian, tartean emakumeak ere bai, martxoaren 8an planto egitea eta lanik ez egitea, zaintza lanak ez egitea, edota ez kontsumitzea alperrikakoa dela. Tartean dago ere Euskal Patronalaren presidentea. ¿Qué le parece la convocatoria de huelga para el 8 de marzo, la huelga feminista? Bueno, yo evidentemente no soy muy partidario de las huelgas. Yo creo que las cosas hay que reivindicarlas o hay que intentar convencer de otra manera, pero bueno, yo respeto todas las iniciativas, igual que fue el año pasado. Zer erantzungo zenioke Roberto Larrañagari, zergatik da garrantzitsua gelditzea? Bueno, mugimendu feministak oso argi esaten du, ez? Mobilizazioa lan grebatik aratago duan proposamen bata, ez? Eta nahi dana batez ere da bizitza, pertsonen bizitza erdigunean jartzea, eta hor argi da garbi esan zaintza lanen edo aldarrikatu zaintza lanen garrantzia, zaintza lan horiek erantzukizunez banatu behar direla, emakumeen autonomia ekonomikoak duen garrantzia, gauza guzti horiek, eta noski emakumeen lan baldintzen alde lan egin behar dela, ez? Nik uste dut benetan aldarrikapen hauek egiteko era desberdinak daudela, eta bata dela noski egun horretan kalera ateratzea. Egia da, emakumeen artean ere aniztasun handia dagoela, eta batzuk nire ustez privilegiatuak garela, zeren eta kalera ateratzeko aukera izango dugu, beste batzuk ez, agian lan prekarioetan dauden horiek, baina horientzako ere mugimendu feministak aukerak maiganean jarri ditu, ez, kontuan izan da, aniztasun hori ere dagoela emakumeen artean, eta gure aurrekariak nire ustez izugarrizko lana egin zuten guk orain ditugun eskubide horiek eduki ahal izateko, guri orain tokatzen zaigu eskubide horiek defenditzea, aldarrikatzea, atzetik datozen belaunaldi horiei eskubide horiek bermatzeko, zeren eta ikusten ari gara ezin dugula ezer lortutzat emonez. Emakumen eskubideak krisi garaietan beti kolokan jartzen dira, eta hori da egun horretan aldarrikatu behar dena, eta eguna proposa hori defenditzeko, eta hori argi da garbi esateko, eta emakumeen arteko izpatasuna edo alduntze kolektiboaren irudi erraldoia mundu osoan zehar azaldu ahal izateko aukera sinobea. Zuk diozun bezala sektore publikoan aritzeak horretarako aukera ematen digu, gelditzeko aukera ematen digu, bermeak. Larrañaga jauna sektore pribatuaren ordezkaria da, eta Pilar Kaltzada kazetariak horri buruzko galdera prestatu du zuretzat. Azken urte hauetan izan diren aurrerapenen atzean, oinarrian, politika publikoen eragina egonda. Politika publikoek, arauek, legeek, marko bat ezarri dute, eta marko horren arabera bereiziki sektore publikoarekiko beharrak sortu dira. Behartu eginda neurria handien sektore publikoa, emakumeen eskubideak aintzat hartzera eta hoien despliegea egitera. Sektore pribatuan ordea ez da horrela gertatu. Oraindik borondatezkoak dira neurri hoietako asko. Gauden egoeran egonik, gizartearen eskariak entzunda, 2019 urtean gaudelarik. Iritsi da momentua sektore pribatua borondatetik harago joan dedin eskatzeko?
Hor gabiltza, sektore edo enpresa pribatuekin lanean baita ere, badakigu badagoela derrigortasun bat 250 langile baino gehiago dituzten enpresa horietan, berdintasun planak egiteko edo diagnosiak, baina guk batez ere badugu subentzio lerro bat, enpresa txiki zuzenduta dagoena, kontuan izan da gure autonomia erkidegoan enpresa txikiak eta ertainak gehienak direla, eta egia da, oraindik bidea dugula egiteko, baina egia baita ere hor lanean dabiltzatela emakundetik ematen den ziurtagirea, berdintasunaren alde lanean ari direlaren ziurtagiri hori lortu daudienak, euren artean sareak sortzen ari dira, ikustarazteko berdintasuna apustu estrategiko bat dela, eta berdintasuna enpresetan txertatzea justizia sozialarekin lotuta dago, baina bereziki eta batez ere kalitatearekin eta berrikuntzarekin, eta apustu estrategiko bat dela, eta bere ondoriak dituela ere enpresen emaitzetan, eta hori da dugun helburua ikustarazi eta enpresek barneratu dezatela berdintasunak ekarten dituen onura guzti horiek, ez da? Aipatzen ari zara behin eta berriz elkarrizketan une hau kritikoa da, erabakigarria da, eta ostiraleko grebaren aurkezpenean ere halaxe mintzatu zinen. Emakumeen eskubideen aurkako eraso zuzenen testigu izaten ari gara azken aldian, eta arriskutsua eta oso larria deritzugu egoera honen aurrean, martxoaren 8an kalera irtetea hainbeste lanaren ondorioz lortutako eskubide hauek defendatzeko modu bat dala uste dugu. Benetako arriskuan daude lorpen feministak? Nik uste dut baietz, esango nuke gure esku dagoela, neurri handi baten, pentsatu gure dut gizarte heldu bat dugula, gure ordezkariak aukeratzeko orduan, baina ikusi dugu zer gertatzen ari den edo zer gertatu den beste autonomia erkidego batzuetan estatu mailan, edo Europa mailan, edo nazioarte mailan, ez? Orduan, uste dut adi egoteko une bat dela, eta elkarlanean aritu behar garela eskubide hauek defendatzeko, eta berdintasunean aurrera egiten jarraitzeko. Ez du edo ezin gauza balio. Geldirik geratzea atzera egitea da, atzera pausoak ekiditu behar ditugu, eta horretarako prest egon behar gara, eta, adi, esan dudan bezala, ez? Argi dago momentuz Voxek behintzat garaipen bat lortu duela, izan ere eztabaida politikoaren erdigune hori, balantza hori bere aldera kokatu du, eta azken aldian Partidu Popularreko buruzagiak ere halaxe mintzatzen entzuten ari gara. Un invierno demográfico que pone en riesgo el sistema de pensiones, el sistema de salud, el sistema de prestaciones públicas. Entonces yo creo que haríamos bien en este país en dejar de preguntar por la ley del aborto. La verdad es que creo que es bueno simplemente conocer que lo que llevas dentro ya es una vida autónoma. Nosotros apostamos sobre todo por la autonomía de las mujeres para dar un portazo a esa persona que no se está portando bien con ellas. Erasotzaile matxistak, emakumeak ongi tratatzen ez dituzten gizonak dira kasadorentzat. Eufemismo horiek onargarriak dira? Ikusten ari gara, erabiltzen ari diren estrategia bat dala, ez? Nahasmena da lortu nahi dutena, nire ustez, gure artean eztabaida sortzea, gai batzuen aurrean ikuspuntu desberdin horiek kolokan jartzea edo desadostasunak lortzea, baina oinarrian dagoena da berdintasuna eta feminismoa, eta feminismoari esker lortutako aurrerapen horiek balio estea, gutxi estea, eta hori da onartu ezin duguna. Baina erabilitako eufemismo edo ideia horiek adi egon behar gara, ez? Erabiltzen duten estrategia horri aurre egin alizateko, ez? Bilatzen dutena da hori. Gure artean nahasmena eta
Erronka ugari ditu feminismoak aurretik, hoietako bada soldata arrakala, eta gaur jaurlaritzak hainbat neurri iragarri ditu, besteak beste kontratu publikoak ematerako orduan, nolabait baloratu egingo da ardura postuetan kopuru osoaren 50% erdia, emakumezkoak izatea, eta puntuak emango zaizkie ere desgaitasunen batuten emakumeak, edota indarkeria matxistaren biktimak diren emakumeak kontratatzen dituztenak. Hala esan du gaur Pedro Azpiazuk. Emakumeen eta gizonen arteko berdintasun politikak eramatea aurrera kontratua gauzatzeko orduan. Gizarte desabantaila egoeran dauden emakumeak kontratatzea lan merkatura sartzeko zailtasunak dituztenak. Ogasun sailburuak ere oso deigarria egin zaidan zerbait esan du, eta da hain zuzen ere 2030 urtean Euskadi soldata arrakalarik txikiena duten Europako 5 herrialden artean kokatu nahi duela. Hortaz, 2030 urtean oraindik soldata arrakala izango dugula onartu behar dugu. Hombre, nik uste dut argi eduki behar dugula egiturazko arazo baten aurrean gaudela, multidimensionala, eta emakume eta gizonen artean dagoen berdintasun eza hori betikotzen dauen arrazoi nagusienetako bat. Eta arrazoi desberdinak dute eragina arrakala horretan, ez bakarrik soldata berdinagatik gizonak emakumeak baino kobratzea, baizik eta emakumeak direla gaur egun oraindik zaintza lanetaz arduratzen direnak, edo zatikako kontratuetan gehiengoa, edo ordaindu edo kontraturik gabeko lanetan dabiltzatenak, horrek guzti horrek du eragina soldata arrakalan. Eta horrezegatik eta kontuan izan da, hau egiturazko arazo bat dela oso zaila, argi dagoena da gobernutik, hainbat departamentu, 6 departamentuen implikazioarekin, estrategia bat prestatu dela, 20-30 urte horretara alden eta egoera honenean heltzeko kontziente izan da gaiak duen zailtasuna, eta hori kontuan izan da azpimarratzen eragile guztien karpena eta implikazioa beharrezkoa izango dela arazo honi erantzun egoki bat emateko. Sailburuak aipatu ditu hainbat neurri, adibidez gaur onartu den instrukzioa kontratazio publikoetan genero ikuspegi hori txertatzeko, lan ikuskaritzatik ere lanean ari dira, hainbat hezkuntza arlotik ere ikasketak aukeratzerakoan rol eta estereotipo horiek albo batera usteko helburu horiek, guzti arlo desberdinetan lanean ari gara, enpresei ere diru laguntzak ematen berdintasun diagnostiak eta planak egiteko. Ikusten dugu, arazo oso erraldoia dela, egiturazkoa, baina honen aurrean nire ustez bi aukera daude, edo ikusita egiturazko arazo hori zein den beste alde batera begiratu, edo saiakera egin, eta hori da planteatu dana, kontziente izana duen zailtasuna. Soldata arrakala dela eta gizon eta emakumeen arteko soldata berdintasunaren egunaren bezperan LAB sindikatuak ekintza bat egin zuen, eta Emakunderen Gasteizko egoitzan sartu zen sindikatua, hainbat pankarta eskegiz. Sartu gara Emakunden eta hor burutu dugu batzar bat, gure artean soldata arrakalari buruz hitz egiteko, baina bide batez salatzeko ere Emakunden orain dela 30 urte sortu zenetik orain arteko egindako ibilbidean ez direla eraginkorrak izan emakume gehienen lanbaldintzak eta bizi baldintzak iraultzeko. Pentsatzen dut ekintza hori etzela agian zure gustukoa izango, eta sindikatutik leporatzen dizuetena da zuen jarduna epelegia dela. Azpimarratu nahiko nuke, hori euren jarrera edo erabakia dela, eta nik errespetatzen edo dela, baina benetan injustua iruditzen zaidala, eta horrela esan behar dut. Alde batetik, erakundearen ibilbidea kontuan izan da, 31 urte hauetan,
Gero kontuan izan da, horra erakundea ez duala bakarrik, baizik eta atzean langileak daudela, eta izugarrizko lana egin dute 31 urte hauetan, eta horrek nire ustez eragin bat eduki du gure gizartean, eta gero injustizia bat baita ere, ze azken finean Emakunde instituzio bezala mugimendu feministaren lorpena izan zen. Azkenengo 24 urte, nire bizitzako 24 urte daramat gaiari lotuta, arlo desberdinetan, azkenengo 6 urteetan Emakunden eta intensidade askoz edo gehiagoz, baina ikasi dodana urte hauetan da aliantzak beharrezkoak direla, eta nire ustez feminismoak beste motatako aliantzak edo aliantza berritzaileak egiteko aukera ematen digu, eta nik uste dut hori dela bidea egiturazko arazo hauei benetako edo behar den erantzuna eman alizateko. Soldata arrakalak zenbaki bat dauka Euskadin, 24,4, alegia emakumek, gizonezkoek baino, 24,4 gutxiago irabazten dute urtero. Eta soldata arrakala aipatu duzu, erabat lotuta dago, feminizatuta dauden lanpostuekin, une hauetan hainbat gatazka greba ditugu Gipuzkoan, komisariatako garbitzaileak, Bizkaian, etxez etxeko zerbitzuan aritzen direnak. Dugu hemen honen atzean badagoela udaletzeen eta erakunde publikoen oroar asmoa zerbitzu hau desagerrarazteko edo bentsat txikitzen juteko. Arrialdi, escucha, la limpieza está en lucha. Somos las que limpiamos las habitaciones y las habitaciones son la primera presentación, digamos, entre los clientes, que se valore nuestro trabajo sobre todo. Izugarri zapalduta daude milaka eta milaka langile hauek, kontraesan badago, erakundek esaten dutenaren artean, edo ideala izango litzateken horren artean, eta gero errealitateak erakusten diguna. Bai, errealitateak erakusten diguna da, lehen aipatu dudana, egiturazko arazo baten aurrean gaudela, eta konponketa arazoa hain komplikatua danean, konponketa ere ezin dugu espero erraza izatea, eta arlo desberdinetako neurriak hartu beharko dira, ez? Alde batetik, kontratu horiek martxan jartzen dituztenen aldetik, baina baita ere enpresen aldetik eta sindikatuen ordezkarien aldetik, ez? Horrexegatik, elkarrizketarako mailan edo gizarte elkarrizketarako mailan, hor sortu da talde bat generoaren inguruan, eta gai guzti hauek planteatzeko asmoa dugu, eta lanean jarriko gara, esan dodan bezala, balde batetik administrazioek, beste batetik enpresak eta bestetik sindikatuek elkarlanean, eta ea gaigaren arazo hauei edo batzuei behar den erantzuna emoteko, ez, baina edozein kasutan hiruren arteko estrategia horiek bilatuz, ez. Eta sektore feminizatu hauetan badaude oraindik are zapalduago daudenak, emakumeak eta atzerritarrak direnak. No sabe qué significa ser una empleada de hogar, qué significa ser una empleada interna, aunque estés de noche. ¿Te crees que yo cierro la puerta de mi habitación en una casa y me olvido de que esté una persona enferma, dependiente? No. Dicen que nosotros venimos a abaratar la mano de obra y siempre dicen, no, pero es que en tu país la vida es más barata. Siempre hacen comparaciones. Somos la empleada, somos la criada, pero sí en sí no tenemos un rostro de cara a la sociedad que nos identifique por lo que somos. Ikusezinak sentitzen dira, emakundek ikusten ditu? Ikerketa bat egin genuen, zehatz-mehatz, zaintza lanen inguruan eta migranteak diren
edo atzerritik etorritako emakume hauek betetzen dituzten lan hauen inguruan eta zeintzuk direzen euren baldintzak, helburua izan zen ikustea araztea zein den euren egoera neurriak jarri ahal izateko. Lehen aipatu da, segregazio horizontal horrek bideratzen ditu emakumeak lan mota batzuetara, hirugarren sektore horretan, zaintza laneratara, eta hori guztiz lotuta dago gure gizartean zaintza lanei ematen diegun balioarekin, ez? Guztiz beharrezkoak dira gizarte edozein gizarteak aurrera egiteko, baina gero beste alde batetik ez dira behar den modun baloratzen eta horrek ere bere eragina du gero horrelako kontratuetan eta horrelako lanetan. Aipatu duzu elkarrizketan soldata arrakala hori nolabait aztertzeko edo zigortzeko lan ikuskaritza bereziak sortu ditu Jaurlaritzak Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban. Hemos seleccionado empresas de acuerdo con unos sistemas informáticos, unos programas que son predictivos de fraude que dispone el Sistema de Inspección de Trabajo y Seguridad Social. Tenemos ya hecha una selección de empresas en las que en principio nuestro programa predice que puede haber algún tipo de fraude o de desigualdades retributivas. Y esta campaña se va a empezar a realizar con actuaciones concretas ya. Bi galdera. Zer egiten zaie diskriminatzen duten enpresei, ze zigor jartzen zaie, eta bigarren galdera, zergatik dira ikuskatzaileak emakumezkoak? Bueno, lanean ari gara lan ikuskaritzarekin, hitzarmen bat sinatuta dugu, eta hitzarmen horren ondorioz, hasi ginen formakuntza bat ematen ikuskariak diren pertsona guztiei, han emakumeak eta gizonak ziren formakuntza horretan, ez ditut ezagutzen zehatz-mehatz lan ikuskaritzan prozesu honek zelan eramaten diren, zeren eta lan eta justizia departamentuaren menpe daude, baina edozein kasutan bai azpimarratu nahiko nuke hartu duten konpromiso hori, ez? Alde batetik formakuntzan sakontzea, bestetik unitate bereziak sortzea 3 lurraldetan eta formakuntza horrek aukera eman die hobeto identifikatzeko non egon aldiren ikusezinak diren arazo horiek, ez? Askotan ikusezinak diren egoera horiek eta espero dugu martxan jarriko direzen neurri hauekin identifikatu ahal izatea salatu aldirezen egoera horiek eta neurriak hartzea. Ez baina konkretuke ezin dizut esan ze motatako neurriak edo jartzen direzen. Hitz egin dezagun kirol arloaz, izan ere emakumeak ikusezinak izan dira eremu honetan erabat, baina duela aste batzuk San Mames futbol zelaia bete egin zen Atletikeko emakumezkoen futbol partida bat ikusteko. San Mamesen bizi izan genuen atzo oso berezi izan zala eta nik uste inflexio puntu bat izan behar duela, ez? Fue increíble la sensación de nada más entrar, cuando cayó el toldo con el León. Berrogeita 8.000 zale baino gehiago San Mamesen, beteta zegoen. Mugarria iruditzen zaizu, keinu bat, ikusi beharko da jarraipeniko ote duen? Nik uste dut horrelako keinuak garrantzitsuak direla, ez? Azkenean, akzio positibo bat bezala ikusten dugu zelan jokalariak benetan posik zeunden futbol zelaia horrela ikusten eta beteta ikusten ez egun horretan. Eta horrek izugarrizko garrantzia zuen, baina niretzako benetan garrantzitsua izan zen armailetan zeunden neska eta mutil gazteentzako momentu hartan jokalari horiek referente bihurtu zirela, ez?
zentzu horretan balioan jarri, hartutako erabakia, ze hartu beharreko erabakia zen, baina egia da egiturazko neurriak direla planteatu behar direnak, eta egiturazko arazo horiei erantzuna emateko proposamenak. Nik pentsatu gure dut, lanean jarraituko dutela, helburu hau lortzeko eta berdintasunean, klubaren barruan, konkretuki atletin, berdintasunean aurrera egiteko planteamentu orokor hago bat egitea eta ekintza desberdinez osaturik egotea, diagnosi bat egin ondoren. Landaida, Anderea, nire aldetik azken galdera bat, indarkeria matxistari aurre egiteko lege berria aurkeztekotan zarete, ez dakit zerbait aurreratzerik balduzun, zeintzuk izango dira aldaketak, klabeak? Dakizuen bezala, 2005 urtetik gure berdintasunerako legea indarrean dago. Lege horretan atal berezi bat dago emakumeen kontrako indarkeriari aurre egiteko. Orain proposatzen dana da lege hau aldatzea, hobetzea eta behar berriei egokitzea. Bihar dugu zuzendaritza kontseilua eta aurretik prozesu parte hartzaile nahiko zabala egin da eta hortik prozesu horretatik ataratako emaitzekin proposamen bat eramango da zuzendaritza kontseilura eta espero duguna da herri itun bat izatea proposamena bera berdintasunaren alde eta emakumeen kontrako indarkeriari ere aurre egin alizateko eta erantzun egokiago bat emon alizateko. Mila esker, Landaida Anderea.